Ikasle berria. Gaur ikasle berri bat daukagu eskolan. Ana du izena eta espero dut berarekin ondo konpontzea. Bai, lasai. Nahi duzu nire laguna izan? Bai. Gaur azterketa dugu, ezta? Bai, badakit. Zerbait ez baduzu ulertzen, niri papeltxoak bidali eta nik erantzunak bidaliko dizkizut. Seguru? Bai, lasai. Ai, ama, ez dakit. Badakit zer egingo dudan. Papeltxoa bidaliko dio. Bukatu da azterketa. Jaso da. Buah, zer tontoak zareten. Zergatik? Ikusi zaituztet zer egin duzuen. Nik ere bai ikusi zaituzet. Baina ez da berriro gertatuko, ezta? Barkatu, ez da berriro gertatuko. Berriro gertatu da, gera salatuko zaituzte. Bai.